Egitzeko euskain egoeria azkenengo urtietan bajatu inda, eskastu inda. Errezan euskara ezagutza handiza dago, jentik euskaraz badaki, eta erabiltzen da bere mu batzutan edo beste batzutan, baina orokorrian erabilera aldetik asko bajatu da Lekeition. Lekeitiora etorren pertsoniak unpoti eta berretan euskaraz entzungo eban, kaligan euskaraz, eta egon berezko kontzintzioa. Gaur egun, jente asko Lekeition pentsaten dau euskaraz zaitzen da bela berba. Da geratzen zara hamar mintxu, da erdera gehiago etxen dugu euskaraz, baina ez dira konturatzen. Herriko hizkuntz paisaia asko erraldundu da, asko normalizatu da erderaz harremanak sortzia, harremanak egitzia, eta euskararen igual ba, garrantzik itxio montzako. Lekeition euskaraz berbaitzio gaitasuna badao, jendik euskaraz badaki orokorrian. Orduan erabiliran egin behar du bintzarra. Azte urdu bat entzortzigan nona Santi Broguarrek eukan da etxera. Eta hor txetxian hogeita lagurtu burua putzen zerrein euskari zabaltzeko, Euskal Herri mailako gauza bat izan bihar zan, jenti Euskal Zaliak batuko batzen gauzia, eta hortik urtean zan euskarien karreria, gero gauzaten juzan, baina bai Lekeition euki egeben ideia. Zen deno korreka! Eru, bi, bat, zau, kriston, horrika! Ni ju naiz, australiarra, koriarra, eta horbil naiz euskarara nire lagunen gatik. Nire izena eman neban amengo Lekeitioko euskaltegian. Eta laguntza hori bai etorri jaten amengo Lekeitioko jendearen gandik. Lagunen gana urbiltzeko nik usteot modurik hobena dela haien hizkuntza ikastia. Ez dakit, ez da berdina inglesez ekin berbaitia eta piotzeko edo ama hizkuntza hitz egitea baino. Euskara ez da bakarrik hizkuntza baizik eta kultura be bai. Heldu, heldu korrikari, heldu, heldu euskarari. Horrekia euskaldun ontzako arrokeriri barik beti be, baina arrotasunez geuarena larrikatzeko tresna bat iruditzen zen. Ekintza mundial bat esango nuko, idea oso aglutinatzailea eta euskarien batasuna defenditzeko ikurra. Herri oso bat, baina helburu beraren atzetik. Gauza edarra da, 10 egunean zihar, pentsati edozein ordutan, edozein txokotan, euskaldun bat egongo dala, gitxienez, euskarien aldeko korrika bat aurrera ateratzen.